Iker naiz, Arrigorriagako voluntario sarearen kidea. Nire parte, sarean parte hartzea erabaki nuen lagunekin ikusi genuelako herriari laguntzeko aukera ona izango zela. Alde batetik, voluntario taldeak lehen mailako betebeharrak asetzeko gauza desberdinak erosten dizkiegu gurekin kontaktuan jartzen diren pertsonei. Udaletxeak, eskularruak eta maskarillak erresten dizkigu erosketak inongo arriskurik gabe egiteko. Bai geure aldetik, zein geurekin harremanetan jartzen diren pertsonei. Beste aldetik, udaletxeak aukera ematen digu herriko pertsona nagusiei telefonoz harremanetan jartzeko. Modu honetan, jakin dezakegu nola dauden eta zainduta dauden ala ez. Egindako deien erantzunak oso positiboak izan dira. Gehiengoak erantzun digu haien senideen laguntza jasotzen daudela eta senideen laguntzari jasotzen ez dutenei gogorazi egiten zaie laguntza eskatzeko deitu behar duten telefono zenbakia. Ekimen honekin espero dugu pertsona guztien betebeharrak asetzea ahal den heinean.